lehenbiziko gauza esan behar dudana da, gaiak berez duzka adar pila bat, nik aukera bat egin dut, ustez enborra helduko diodalakoan, baina beste bileran bat edo beste aurkezpen bat beharko baliz sortzen diren galderengatik bai etxean eta bai hemen entregatu zaizkizuen idatzi edo horri horietan idatzen dezunaren arabera, beste bat egingo dugu edo beste bi barbaria egingo ditugu. Ikusiko dugu zer ematen duen gaiak. Hortarako ere preparatu dugu PowerPoint bat, aurkezpen bat, eta hori jarraituz egingo ditugu azalpenak. PowerPoint bakoitzen ez pasatuko denbora gehiegi, baina nolabait saiatu gara PowerPoint hortan agertzen den irudia edo esaldik edo dendelakoak horiek jorratzen. Diapositiba bat edo beste badago, agian luzetxo jungo naizena, baina beste batzutan aritxo jarriko dete pixka bat esaldia borobituz. Beraz, hasi gaitezen eta horri helduko diogu. Bueno, bai Goretik eta bai Inaxiok esan duten bezala, titulua da Datorrena. Datorrena ikastetxetan, matrikulazioan, gratuitatean eta abar eta bar. Datorrena. Beraz, lehenengo gauza da aldaketa handi bat dator. Hori da, konstantzi bezala utzi nahi dugun zerbait. Gero ikusiko xehetasunetan nola da. Beraz, preparatu gaitezen, mentalki eta gero estrategietan eta gure kudeaketan, egongo den aldaketa egongo dalako, aldaketa hori kudeatzeko. Eta hori saiatuko gea gaur esplikatzen. Etxen zaudeten asko, batez ere gurasok izango zeate, baita ere profesionalak, honen berri ez dakiz ematerina daukazuen, egiten diren burrundaudetatik aparte. Gaur saiatuko gea hori pixka bat jorratzen, lehen esan deten bezala, enborretan eta adarretan galdu gabe. Eta horren barruan jartzen getu, nondik atoz eta nun gaude. Zeren, pentsatu dugu eta Konseillo Rektoren bitartez, gaina jaso deten enkargoa izan da, ez bakarrik hitz egitea datorrenari buruz, baizik nondik atozen eta nun gaude momentu honetan. Alegia, datorren hori behar da bezala behatzeko, behar da bezala enfokatzeko, oso importantea da nondik gatozen eta nun gaude momentu honetan ikustea. Hau oso luze jun liteke, baten nahi balma hori jorratzea egingo dugu, baina nik ingo dut halako datu batzuen bitartez eta depositio bazkar batzuen bitartez azaldu. Pasatu esan, ez? Depositio honen bitartez lehenengo idea zein da. Arizmendi bezalako ikastolak, ikastola guztik, gea Euskal Herrian berriak. Ez daukagu tradizio luze bat eskola erlijiosoek, ikastetxe erlijiosoek eta eskola publikoek bezala. Zarrenak eta tradiziorik handiena dira ikastetxe erlijiosoek. Eta horiek sartzen dira ez 19. mendean baitzik. Aurretik datozen eskolak dira. Ez daturik emango momentu honetan. Eta horiek, momentu batetan, batez ere hemen izan dira Eliza Katolikoaren ikastetxeak. Orden erlijiosoen bitartez, eta hemen Baiaran ezagutzen zuen Beatoristak, esatarako Frantzitik etorritako zer ziren, despulsatu zituztenean Frantzitik, eta hori bezala Ursulinak, Marianistak, Mariarin lagundikok den, daude pile bat orden erlijiosoak, eta hori tradizio handi bat daukate, Europa osoan zehar, eta batez ere Europaren mendebalean, eta ze esanik ez Espainin bereziki sartu zirenean. Bigarren idea horrekin, dator, eskola publikoa sortzen da batez ere indarrez frantses iraultzaren ostean. Eta bereziki 19. mendean, loa falu delako hortan, alegia lege hori martxan jartzen da, eta berehala Espainin jartzen da lei Moyano delako hori. Frantzin eta Espainian sortzen diren eskola hauek, Eliza Katolikoak
bere ideologi kristaua aurre emateko garaia, bere planteamendu kristaua emateko garaian egin zuen bezala, Estatuak azken batean nazio espainola eta nazio frantsesa garatzeko, garatu gabeko kontzeptua zirelako, gu pentsatzen dugu beti egon direla, ez da horrela. Datu bat emango dizuet, Frantzian, iraultza frantsesa gertatzen eta datua bilduta daude hortarako, populazioaren erdia baino gutxigo zekien frantsesa bera. Idea bat iteko. Orduan, lege horien bitartez eta batez ere 19. mendean eta 20. hasieran ez bakarrik Espainian, baizik Frantzian bereziki egiten da jazarkunde, persekuzio handi bat Frantziko, bretoi, korsikar, occitano, katalan eta euskaldunen kontra, bereziki, hain zuzen ere bihurtzen delako eskola, instrumentu bat, nazio frantsesa eta hizkuntza frantsesa eta identitate frantsesa garatzeko. Reproduzitutzazue hori Espainian, modu zabarrago batean, eta kontuan hartuta Espainian orden erlijiosoek asko zindarra handigo zeukatela Frantzi baino, Frantzitik expulsatu egin zituztelako. Asko eta asko. Pixka bat eskema horrekin gelditu. Eta ikastolak, lehenengoan 1914 egiten da. Egiten da gizon aberats baten bitartez, Muñoa jaunaren bitartez, lehenengoa Donostin, Tolosan, ontsi ospatzen dute okerezpanago Tolosan 1922an jarri zen lehenengo ikastola, orain dela 100 urte, beraz 100 urteko historia daukagu olako zebat, astapen batean, baina ikastola mugimendua, beraz zabaltzen dan idea bat bezala, hain zuzen ere, 1959-60 hasten da, 60. hamarkadan, 70. hamarkadan egiten da. Mugimendu hauek ematen direnean, batzez ere gazteoi begiran, batzu jakingo ez, baina azpimarkatuko dut idea, hezkuntza euskalduna hasten da ikastolekin. Inventatu egiten da hezkuntza euskalduna. Hezkuntza euskaldunik etzan egon. Bai eskola publiko frantsesa, bai eskola publiko espainola, eta bai kristau ikastetxeek egiten zuten nahi duzun guztia euskalduna izan ezik. Ez euskeraz, ez euskera erakutsi, ez euskeraz erakutsi, ez identitate euskalduna, ez jarri izazuen nahi duzuen epilogo guztia. Beraz, hezkuntza euskalduna ez dauka momentu honetan 60 urte, 70 urte, baino gehiago. Hori da pixka bat kontzeptu hori, ez hartu behar dezuen, eta hori importantea da. Bueno, eta irudi hau ez duten sekula ikusiko segurasko, edo baten batek nire hitzaldin bat gaitu balin bat gogoan izango du. Izan ere, erabiltzen dut hau, ikastolak nun egon diran eta nun dauden adierazteko. Iparraldean berdeak dira, gorriz agertzen direnak, gorrik agertzen direnak dira Nafarrekoak, hemen lila kolore edo pixkat arrosa daukatenak dira arabarrak, horik dira bizkaitarrak, eta gipuzkoarrak hor seinalatuta dauden gorri puntu hortan jarri ez nitulako nahasi nahi urdinekin. Eta urdinak dira ikastolak egon diren lekuak, eta publifikatu zirenak. Ez bakarrik 83an. Batez ere Eusko Jaurlaritza martxan jartzen denean, eta Nafarroko gobernua, amojeramenduaren legearen ostean, badago, politika bat ez nahi sartuko horretan, politika badago, hain zuzen ere ikastolak edo desagertzeko, edo publifikatzeko, edo lako zerbait. Gaur egun joera ideologikoiek badaude, berdin-berdinak. Ba ikus dezakezuenez, ikastola guztiak egongo balira, zer nolako implantazio izango duken lurraldean. Sekulakoa, kontuen hartuta, demografikoki, Araba eta Nafarroa direla, hain zuzen ere askoz, poblazio dispersoagoak, Bizkaia eta Gipuzkoa baino, eta iparraldean estrategi diferente baten bitartez, poblazio txikiagoa da zen arren, baino zabaltzen ari da ikaragarri baita ere ikastola txiki baino lurralde guztietan.
Hau da pixka bat planteatu nizuen. Beraz, hezkuntza euskalduna ikastolen aldetik planteatu zenean, nolabait ere ezan egin 20. mendearen hasieran zeuden bezala ikastola suelto batzuk, baiz egiten da mugimendu herritar bat, mugimendu zibil bat egiten da. Eta zabaltzen da lurralde guztietara. Baina 60 urte besteriko historia ez dauka, Pasatu jazu? Bueno, eta urte bidena pasatu dira, hortik gatoz. Eta gatozen hortatik, azkeneko datu gola ofizialak beti erabiliko ditut, bira zera dirazten duten. D ereduak ordezkatzen baldin badu hezkuntza euskalduna, hezkuntza euskaldun mota bat behintzat, hizkuntz eta terminologi berdinkide bat erabiltzeko, gaur egun daude 95%. Beraz, hezkuntza euskalduna SOT-tik 60. urtean, 62 urte berandugo, kasu honetan, 58 urte berandugo, lortzen da Euskal Autonomia Erkidegoan 95%. Horrekin kontuan hartu zazue, ze jauzia dan, ze eraldaketa ematen dan, ikuspegi soziolinguistiko batetik ere. Eta hori eskolaren bitartez bereziki egiten da. Pasatu jazen, zedez? Eta orain, azkar pasatuko ditut beste grafika hauek. Grafika hauek, jendeak ez ditu ikusi, baina hau da datorrenaren ondorioetako bat. Datu hau ezagutu behar da. Zein da Euskal Autonomia Erkidegoan aur hezkuntzan dauzkagun ikasleen bilakabidea? 2010an baldin bagenituen 86.500 ikasle, gaur egun dauzkagu hain zuzen ere 16.000 gutxiko. Beraz, gesten nahi hain zuzen ere, gutxore bera, 20 pixka goratxogo kopurutan. Eta berantza dator. Proiekzio dominolingüistikoak ez nahi sartu horretan, bestela enpatxatuko zinaten zenbakietan. Eta horietan, D eredua A desagertzera doa, praktikamente inexistente da, B berantza doa eta gelituko da bakarrik D eredua. Horregatik lotu zazue, sortzen eidan polemika, orain momentu enten D ereduak ez duela euskalduntzen, ez duela nahiko euskara maila ematen, interes politiko batzu daude, honetan. Izan ere, hau kriston eraldaketa da. Gero ikusiko du zergatu. Lehen hezkuntzako ikasleekin zer gertatu da? 2010-etik 118 ikasle izatetik Euskal Autonomia Erkidegoan, gradurik handiena edo kotarik handiena, 2018an izan zen 150.000. Baina hortik goiti bera zigea, eta gaur egun 124.000 dira. Esadan urte honetan. Eta berantzagoaz. Ikasle kopuruarekin. Oso berantza, Datu bat emango dizuet, egindako proiekzioetan ondorengo 10 urteetarako, beraz 2022-erako, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzaren ikasle kopurua jaitsiko da 25%. Gaur egun dagoenaren 25%. Ikusi beharko da, jaiotze tasa dagoen, fertilitateen asuntoz partzen diren koefizienteak beteko diren, ez diren, eta bar. Baina datua hori da. Barkatu, pasa horre, atzea. Eta ereduetan, ikusten ez baita ere, progresioa zein izan den de eredukoan. Ez da estabilizatuta, gorantza doa. Eta B eredua berantza juten nahi den bezala, eta A eredua desagertzera, baita ere lehen hezkuntzan D eredua nagusi izango da. Pasa gaita zen DBH-a. Alegia, 12-16 urteko adina dukaten ikasleen ikasmena. Eta ikusten duzuen, gorantzko bidea dagoela, eta gorantzko bidea mantenduko da. Progresiboki, hilo ingo dira zenbakiak. Gero hasiko da jaiste, baina ondoren urteetan, proiektzioa da, DBH-ko ikasle kopurua onditu ingo da. Hor, dagoena baina ondiago izango da indio.
D eredua gora doa, B eredua nola edo ala mantentzen ari da situazio bat, baino A eredua desagertzera doa. Batxiko datuak ditzagun, batxik dauzkagu DBH-ko datu berdin. Idea hori da kontzeptua. Eta ereduetan ez da DBH-en parekoa, baino gorantza do eta gora jungo da DBH-en, o barkatu batxik, D eredua. Eta ikusten duzue, hain zuzen ere, A eredua erdin dagoen, grafika berantza doa da. Lanbide heziketan berri. Oraindik progresio handiago da zenbakietan. Alegia, gero eta ikasle gehiago ari dira DBH, eta progresio hori mantenduko da. Eta ereduetan ez da gertatzen, aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, DBH-en eta batxen gertatzen dena. D ereduaren situazioa ona da, baina motelduta dago. Oraindik A eta B ereduek nolabait ere badukotelako posizio importante bat. Horiek dira gaur egun daukagun errealitatea. Euskararen aholku batzordeak, orain dela urte gutxi, eta diapositibo behin bainoetan erabili dut, egin zuen proiekzio demolinguistikoan, planteatzen zuen, instrumentu berezi bat aurre eman da, 2026an zein izango da Euskal Autonomia Erkidegoko Euskaldun kopurua. Ez bakarrik ikasleena. Poblazioarena. Baurozkazu edatuak. 2011an zen numero ziren, eta 2026an egin zan proiektzioa. 25 urtetara egin zan proiektzioa. Ikus dezakezuenez eta hor laburtu dut goia, lehenengo aldiz urte askotan, mendetan, Euskaldun kopurua erdira iritsiko da. Alegia izango da kopururik handiena mendetan. Izango diren Euskaldun hartzaileak 16-17 izango dira, eta erdaldunak eren bat, baino hortxe ingurune ibiliko dira. Datu hauek, politikoek badakite. Eta beraz, askotan prentsa hartzen dezuenean eta ematen diren iritziak eta zehuzti, numero hauek daude atzean. Alegia, honetan, gainera jaiotze tasa berantzak dijon honetan, euki izan bagendu aurreko urtetan genunkan, jaiotza kopurua, zenbaki dioko indikan altuago izango zen. Beraz, estrategi eskolarra da gure gizarteak egindon inbertsiorik importantena herri bezala. Estrategi eskolarrak eraldatu lezake gizartea. Datua dauzkago, evidentzia dauzkago. Eta oraindik gauzak asko hobeto egin ditzakegu. Zein baditugu nun hobetu beharrak. Pasa mesedez? Bueno, saiatu naiz, 5 idea nagusi jartzea diapositiba honetan. Labur biltzeko pixka bat nire buruan eskema mentalan hau dago. Bat, konstatazio bat. Lehenengo idea da, konstatatzea. Ez da bat, paja bat. Euskarak albide zuzenean, 20. mendean, egotearen zergati nagusia, zaigu gustatzen askotan loa hitz egitea, baina da, hezkuntza politika jakin batzuetan aurkitu egiten den zergatia. Alegia, guk ez dugu galdu, ze euskaldunok asko matxakatzen dugu geure burua. Guk ez dugu galdu euskera historikoki gehalako arlote batzuk, ajolagabe batzuk, arduragabe batzuk. Galdu dugu hezkuntza politika bat egin dalako. Beraz, hezkuntza politika oso importantea da. Oso. Eta kasu honetan Espainiako eta Frantziako estaduek egin duten hezkuntza politika. Askori hitzaile gustatzen hau, eta badiru denok gehala gau pixka bat politikamente korrektoak, baina hau da, konstatazio bat. Eta hori ukatzen duenak, beste datu batzuk azaldu beharko ditu. Bi, zein da ondorio?
euskera berrituko bazen garaioietan, eta hori da ikastolak sortzearen arrazoi nagusietako bat, hezkuntza euskaldunen aldeko politikan zateke. Bi estatuen politikai kontrajarri alegia. Ez zen bakarrik euskararen aldeko gauza ez dakit, zan azken batean opzio politiko bat zen. Edo egiten da hezkuntza euskaldunaren opzio politiko bat, edo ez dago irterarik. Eta horren bai badago, euskaldunen ajolagabekeritik pasatzea, beste postura irmo, aktibo, eraldatzaile bat. Leku ematea. Hirugarren, ondo dago esaten nahi naizena, baina indar korrelazio ere kontuan hartu behar da. Gutxi gea, herri txiki bat, ez daukagu podere juridiko politikorik, urteetan gertatu zaigun gorabera da, 11 inventu inditugu handik eta hemendik, danetarik, politikoki ere, eta indar korrelazioaren baitan dago, hain zuzen ere, aldaketa handi bat, ez da? Edo ekintzara pasatzen gea, eta beraz euskaldun ekintzan oinarritzen dugu gure proiektua, eta hori da ikastoletan egintzena, eta ikastolen ondorioz beste batzuk bai, edo jai daukagu. Laugarrena, ekintzaren garrantzi horretan, atera dez zita bat. Hau zita hau ez da nerea. Hau da soziologo batek, eta askotan erabilideten soziologo baten esaldia da, eta da, identifikatzen ezen gauza bat, eta uste evidentea dela. Eta da, hain zuzen ere, ekintzak ez du beti historia egiten. Batzutan ez du egiten. Baina gizartea egiten du. Alegia, nolabait ere indarmetak eta ekintza horrek momentu batetan kontrako eta aldeko jartzen ditu, eta beraz horrek gizarte indarrak martxan jartzen du. Ekintza izan ere ekoizpena da. Ugalketa eta komunikazioa. Ekintzak boterea ematen du. Zuk egiten duzu neurria boterea sortzen duzu. Eta aldi berean, botereari kontra jartzen zea. Hori onartu garren gaude. Beraz, opzioak egiten ditugu neurrian, eta hori ekintzara ematen duen neurrian, boterea sortzen duzu, baina aldi berean, zuk defendatzen duzun hori nahi ez duenak, baita ere berea jokatuko ditu. Ez bairik gabe, ekintza da, gizakiaren izaera sozialaren funtsezko adierazpena. Eta hau planteatzen dut, ze ekintza 1000 eratara hil liteke. Beraz, pasibidaren kontrako diskursoa dago. Formulazio aktibo, pasatzea, hain zuzen ere, joera aktiboetara eta joera horiek jarduetara eta jarduerak nolabait ere indarmetatzera. Eta bosgarren eta azkenik, gizartearen eraldaketa. Euskal Autonomia Erkidegoan, ikastola mugimenduaren bidez hezkuntza euskalduna sortzea eta eraikitzea, 1980tik Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza eta hezkuntza politikak implementatzea, eta ikastetxe publikoetan eta kristau eskoletan hezkuntza euskalduna zabaltzea, euskal gizartean eraldaketaren sorbudu ditugu eta ikasbide. Beraz, ez da bakarrik ekintza soziala importantea, oso importantea. Baizik baita ere, eukitzea tresna politiko juridikoak aldekoak izango dituzenak. Edo behintzat frontalki kontra izango dituzenak. Nafarroko kasua daukaz, eta iparraldeko kasua ere bai. Askotan ahaztu egiten zaiguna. Frantziar estatuak oraindikan nekez eramaten du hezkuntza euskaldunaren jarraibidea. Gaur egun. Hain progre diren eta aurrera zaleak diren frantsesak. Beraz, ze importantea da, eta hori da iparralden egiten ari diren jarduna, ez bakarrik euskeraren bitartez, ikastolak, ez bakarrik kristau eskolak, ez bakarrik eskola publikoak, baizik baita ere hortako hautetxiekin, politikariekin egiten nahi dira, hain zuzen ere, ez dauzkaten tresna juridikoak, baina dauzkatenak baliatuz, ez dauzkatenak nolabait ere ekartezaten bere egoerara. Idea hau guztiz importantea da. Alegia, jarduera publiko-politikoa eta jarduera soziala politikoa nolabait ere uztartu beharrik gaude. Gutxi gea eta hori behar dugu.
Ez da xarmoio botatzen nahi zen, orain ikusiko dugu horrengo pausa. Bueno, eta azkeneko diapositiba eta luzetxo jongo da. Nora goaz? Orain arte, nundik gatozen eta nuk gauden saiatu naiz azaltzen. Bueno, konsekuente baldimanez nire diskursoarekin, momentu honetan, zer da hezkuntza euskaldunak ez daukana, eta da lege bat. Ez dauka. Oraindikan, 2022ko hasiera honetan, euskaldunok ez daukagu hezkuntza lege bat. Ez iparraldean, ez Nafarroan, eta ez Euskal Autonomia Erkidegoan. Dauzkagun hezkuntza legea dira Espainiako parlamentoen ateratzen direnak eta Frantziko Asamblea Nazionalen ateratzen direnak. Beraz, hezkuntza euskaldun baten legea planteatuta dago momentu honetan hipotesi eta egiteko nagusi bezala. Eta esaten dizuet, eta hontaz uste dut hitzein dezake dela propiedadez, gaur egun hori planteatzen nahi dela mahai gainean eta egiten nahi da. Akordio politiko bat bilatzeko eta akordio sozial bat bilatzeko. Hau ezin daiteke, partido baten gorabehera bat izan, edo sektorearen parte bat eginda. 93an egin zen bezala. Eskola publikoaren legearekin. Hori izan behar da, esan deten diskurso, rekorrido, datu horiek eta evoluzio horren koherentzia zeindako zerbait. Eta horre suposatzen du, eta momentuetan esango dizuet, Eusko Jaurlaritza planteatuta, Alderdi Jeltzalea, Bildu eta Partido Sozialistak adostuta daukate momentu honetan hitzarmen baten klabeak zeintzuk izan daitezke. Eta koinzidentziak dira. Bat, eraldaketa pedagogiko bat behar duela gure hezkuntza sistemak. Zuek arizmendien ohituta zaudete, esaten, behin da berriro, ikaslea izen behar duela bere ikaskuntza prozesuaren sujeto nagusia eta protagonista. Beraz, prozesu horrek eduki behar duela erdigunean, aurra, umetxoa, nerabea, gaztea. Hauxe da nolabait ere koinzidentzia. Ez du balio orain arteko prozesua. Beraz, zer dator titulora nora? Dator lehenbiziko aldaketa pedagogiko bat. Planteatzen da aldaketa pedagogiko sakon bat. Eraldaketa bat planteatzen da. Termino horietan. Eta adostasuna dago. Esango nuke gainera, egin dian kontaktuen bitartez, konpartituta dagoela Podemosekin. Podemosek ere ikusten du hori ala izan beharko dukela. Behintzat onartzen du ideologikoki. Beraz, Eusko Legebiltzarrean dauden alderdi politiko guztietatik PP, Ciudadanos osatzen duten horretan, salbuespen bakarra izanik, beste guztiak honetan ados egongo lirateke. Zer ekartzen du honek? Eta hor jartzen dut, ikaslea sujetu aktiboa. Eta horrekin batera, arrakastarako eskubidea. Nola bermatzen da, eta ez da txorrada bat hau, nola bermatzen da, gaur egun, dauden ume guztiak eta ondoren etorriko diren guztiak, bere hezkuntza prozesuaren bitartez. Ez arrakasta berbera, baizik bere arrakasta personalerako eta beraz arrakasta sozialerako eramatea estrategi edukatibo bat. Eta hori lotuta egon behar dute, sujeto aktibo hori lortzarekin bateraz. Beraz, hezkuntza eskubidea da hezkuntza arrakastatsu baten eskubidea. Ez da bakarrik, 19. mendean eta 20. hasieran UNESCO eta guztia planteatzen zuten idea. Zan, denok izan dezagun hezkuntzarako eskubidea. Ez, hezkuntzarako eskubide hori izan behar du, hezkuntza arrakastatsu baten eskubidea. Beraz, nola bermatzen dugu hori? Nola egiten dugu hori?
Hori da erronka. Bueno, hiru adar edo hiru enbor txikiago jartzen dira. Eta hori da gaurko bileraren eta gaurko hitzaldiaren tituluan jartu ditunak. Nik aukeratu ditut hau. Ustez, hauek izango direlako, ondoren urtetan bizi izango dituzuen datorren horren inguruko ardatz nagusia. Bat izango da ikastetxeetan eraldaketa bat, planteatzen da. Ez dute balio gaurko ikastetxeek dauzkaten egiturak. Ikastolek zenbait eraldaketa inbarko ditugu. Baina eta eskola publikoetan eta kristau eskoletan eraldaketak egin beharra dabe. Ikastetxe horiek kudeatzeko, bertako liderazgoak emateko, zuzendarien funtzioa eta zuzendaritza ekipoen funtzioa askoz esango profesionalak formatuago izan daitezela, eta horrek exigitzen du ikastetxeak erabakiak hartu behar dituela. Ezin daitekela egon, lakoak ze izango dian, edo ze izango dian Donostin, edo ze izango dian Bilbon, edo ze izango dian Gasteizen, edo Berritzeguneak ze izango dian. Baizik ikastetxe bera izango dela enpoderatzen dan entidade bat. Eta honetan ere adostasun handia da. Bigarrena zer da. Eta hemen dator la pelea esaten dan bezala. Zenbat eta ume gutxigo egon, tarten gauza asko daude, ez bakarrik lanpostu, zen beti aipatzen ditugurik, baizik baita ere legitimidadea. Zer hemen jokatzen dana da, hezkuntza euskaldunaren legitimidadea zein da. Nor dauka legitimidadea? Legitimidadea denok eduki beharko dugu. Baina nola egiten dugu, hain zuzen ere, ikasle guztiek hezkuntza arrakastatsu bat izan dezaten, gure arteko matrikulazio horretan. Eta orduan hemen planteatzen da, matrikulazio igualitario bat egitea. Zer zen nahi dut honekin? Bau dator aldaketa handi batakoak eta ikusiko nola ze terminotan planteatzen da. Zer esan da? Arizmendik, eta kasu konkreto jarriko ditut. Bai eskoitzan, bai atxabaltan, eta bai arrasaten, ditun ikasle kopuruak baino gehiago ezin izango ditu euki. Ez da eskola publikoak ere ez. Evidentea da, ikasle aur kopurua gutxigo izango dalako, baina ez du aspiratuko beste jatea. Baina ez gaitasun daukan balizko ikaslea. Etorkinak direnak. Egoera sozioekonomiko zaugarri baten daudenak. Bestelako egoeratan daudenak ikasle horiek nolabait ere partitu beharko dira ikastetxean. Beraz, arizmendik izan beharko du bere porzentajea, eta hemen kristau eskolarik ez dagoenez, eskola publikoak berea. Eta hau revoluzioa da. Revoluzioa da, ez naiz behatza sartzen hasiko honetan, egin genduen honen inguruan bere garaian hemen ikastolan bertan guraso foro bat, baina honek dakar kontzeptu oso urte gutxuren buruan inork ezin izango du leporatu beste bati, ezin izango dio leporatu, eskezuk ez dituzu hartzen, ez eukiko dituzu horretarako partituko ditugu ikasleak gure artean. Inork ez dauka hemen legitimazio aparteko bat dandalako zirkustantzien batek. Demostratu beharko du, gero kriston kapazidade profesionala, kolektiboa, komunitarioa daukala, ikasle hori sujeto aktibo izan dadin, eta horren hezkuntza arrakasta lortzen duela. Eta hirugarren zatia, datorrena da, hain zuzen horrekin lotuta dauna. Konpromiso sozial bat hartzen baldin badu denon artean, konpromiso sozial horrek exigitzen du baliabideak berdinak eukitzea denak. Edo behintzat antzekoak. Gero esango dut zergatik. Eta beraz planteatzen du, arizmendik esate baterako ezin izango du eskolaldi obligatorioaren kuotarik kobratu. Alegia gratuitu izan beharko arizmendik. Eta horrek esan nahi du administrazioak eman beharko dizkiola baliabideak horretarako gainontzeko ikastetxeei ematen dien bezala. Gainontzeko guzti esan nahi dut, baita ere kristau eskola, hemen ez dago, baina
Oñatin, Bergaran, Urretxu Zumarragan, Elgoibarren dauden bezalakoak berdin. Eta hau da bai irautza bat. Zeren, hemendik aurrera ikasleen arten banaketa baten goa da. Baliabide ekonomiko funtzionalak berdinak edo antzekoak izango ditugu. Profesionaloi eta gurasoi bereziki geratuko zaizkigu hezkuntza arrakasta horretan nolabete kristonak eta bi egitea. Alegia, gure herriaren hurrengo belaunaldiek hezkuntza arrakasta hori lortu ezaten, bai nolabete ere ezgaitasun badukana, den delakoa, bai egoera zaugarri baten dagoena, bai berandu sistemara etortzen dena Afrikatik edo Ukrainiatik, edo Latinoamerikanetik. Horien guztien aurrean, nolabete ere ikastetxeak burua hautsin beharko. Bueno, akordioaren behar. Gero matizazio txiki batzuk ingo ditut. Akordioaren beharra, behin da berriro esaten nahi naiz, esfortzu handi bat egiten nahi da hezkuntza saila momentu honetan, ez bakarrik alderdi politikoekin egiten nahi da lanari begira, baizik baita ere hori eragile sozialekin. Noski sindikatu patronalekin, baina momentu honetan bi aldiz ikastetxe guztietako zuzendari guztiekin egondak taldeka departamentuan. Hori adierazten dut, nahi dalako momentu honetan ikastetxe bakoitza ez dadila sentitu ordezkatuta ez dakit norengandik, baizik bere iritzia eman dezala. Zere ikastetxe bakoitza, guk sare publikoa, ikastolak, kristau eskola esaten dugu, baina azken batean realidade sozio-linguistiko, sozioekonomiko edo den delakoari erantzuten dira. Eta orduan, oso importantea zen jasotzea, lege bat, lehengo legea inbar denez, akordio politikoa lortzea, baina akordio sozialaren. Alegia, gehiengo handi batek islatuta, reflejatuta ikusi behar du bere asmoa, bere gogoa, bere behar izanak, hain zuzen lege hortan erantzungo direla. Beraz, akordioaren beharra ezinbestekoa da. Eta denbora bat hartzen nahi da hortarako. Zer legea berez egin ziteken bizko. Akordio politikoa dago, parlamentoan, pin-pan, listo. Ez da hori egin nahi. Bigarrena. Akordioaren aplikazio progresiboa. Ez gea lege egiten denean, lege gabeko egoera baten lotaratuko, eta legea onartu eta hurrengo gunean dana aldatuta egon. Beraz, oso kontziente gea, daukagun erronka eta jarri nahi ditugun baliabideak horretarako, hain zuzen ere, progresiboak izan behar dutela. Konpartitzen dugu momentu batetan eszenario bat, azken eszenario hori pintatzen, oso egoera desberdintatik gaude eta nola iristen gea horretara. Alegia, elkar puntu horretara. Beraz, legea estrategiko izan behar du. Kalkulatu gutxora bera, planteatzen nahi dela, 2030-2035erako lege bat izan behar duela. Eta, akordio politikoaren barruan hitz egiten nahi da, sailburu bakoitzak, hezkuntza sailburu bakoitzak, izan PNV-koa, izan PSOE-koa, edo izan ezker abertzalekoa, konpromiso bat hartu behar du. Eta da, lege horren kudeaketan, elkar puntu horretara nolabait ere, lau urtetik behin, nolabait ere B plan estrategikoen barra daukala. Horregatik nahi da, akordioa, jartzen du bezala, zabala, sendoa eta iraunkorra izatea. Ez da gertatu, Espainian gertatzen da bezala, gobernu aldatzen da, lege berri bat. Baizik denon lege bat izatea. Hortarako, helburuak oso garbi behar da, eduki behar dira, azken eszenarioare bai, eta baliabideak nola jarriko ditugun ere. Honek egituko du esfuerzo ekonomiko finanziario importante bat, baina esfuerzo konsensu importante bat. Hain zuzen ere, sektorean tensionatuta dagoen eta elkarrekiko borroka dagoen giro horretan. Eta ez da irreza izango.
Eta bukatzeko, exigitzen dio lakuari bere organizazio edukatibo deszentralizatzen. Eta hemen, ari da batez ere planteatzen, ia nola egiten den. Udalen partizipazioarekin, udalek ere honetan hitzein beharko dute, ia nola kapaz geran udalerri bakoitzean, bailara bakoitzean eta eskualde bakoitzean, honen gaineko estrategi mankomunatu bat eukitzea. Nola kapaz geran, ikastetxe bakoitzean sortu nahi dugun ikastetxe empoderatu hori, beste ikastetxe empoderatuekin batera nolabait ere jartzen ditugun helburua, jartzen ditugun baliabideak batera egiten. Erronka itzela da, denen borondate politikoa beharko da, horregatik akordio politikoa, baina beharko da baita ere borondate soziala. Pedagogia mailan izango den eraldaketaren buruz. Galdera da, zein da kurrikulum mailan izango duen askatasuna Espainiako kurrikulumarekiko. Zenbateraino baldintzatuko gaitu horrek, eta zein da izango duen aukera tokian tokiko kurrikuluna garatzeko. Hori kurrikulunari dagokionez. Eta gero beste alde batetik, eraldaketa pedagogikoa ahalbidetzeko zein dira sortuko diran egiturak eta zein izango den berritzeguneen bilakaera. Bale. Bueno, badakizue, etxeikoak ere pentsatzen dute gurasoen artean, jakingo dizuela, baina bazpare gogoratuko dut, Espainin egin diren aldaketa legal horien barruan, indarrean orain onartuta dagoen legea LOMLOE badala. Alegia, Ley Orgánica de Modificación de la Ley de Educación. Eta hori martxan jartzeko, zukin dezun galdera hori, alegia, kurrikulum dekretu baten bitartez erantzun beharra daukate. Eta Euskal Autonomia Erkidegoak, Espainian dauden bestelako autonomia erkidegoek bezala, inbarko dute bere kurrikulum dekretu. Galdikur handi badago, nola planteatuko dan kurrikulum dekretu hori. Jakin badakigu Euskal Autonomia Erkidegoan talde bat ari dela hori aztertzen, eta momentu batetan kurrikulum hori ateako dela. Oso garbi dagoena da, kurrikulum dekretu hori aterako bada ere, atera beharko litzatekela hain zuzen ere hemen planteatu diren parametroetan. Baina, badago hori gidatzen nahi dien aldetik ezkaundi bat. Kurrikulunak baino gehiago ebaluazioa doka garrantzia. Alegia, nola planteatuko da kurrikulum mota bat ebaluazioa behar dan bezala planteatu gabe. Ze klabea ez dago hainbeste kurrikulunen barruan hango diren edukiak, helburuak ez dakiz zer, baizik. Hoiek lotuta dago ebaluazio mota. Alegia, momentu honetan badago kezka handi bat, ia sistema bera ere ebaluatzeko garaian zerregi erreparatuko diogu. Hori Arizmendi oso ondo dakigu. Alegia, persona eredu batetaz hitz egiten ari baldin magia, persona sujeto aktibo bezala jarrita, persona horren ezaugarriak nola ebaluatuko ditugu. Nola egingo dugu horren ibilbidea haurrezkuntzatik batxi eta lanbide heziketa bukatura bitartean. Eta hau erantzun gabe dago. Eta nik daukaten informazioa zuzena bada eta uste zuzena dela, momentu honetan ikusi nahi da ia ber honi ze irtenbide ematen zaia. Eta ez da dago. Beraz, nik aurre ikusten dut, gaia arantzatsu izango dela, komplikatu izango dela, eta zure galderaren bigarren partean, ikastetxe bakoitzari utzi beharko zaio, egin nahi duen hezkuntza arrakastatsu horretarako, hain zuzen ere kurrikulum hori garatzeko eta bere era moldatzeko ikastetxe empoderatu den heinean tarte handi bat. Hori horrela planteatuta da, termen horietan.
Gero zenbateraino politikoki hori helduko zaion, baina bai izango dela gai potolo bat. Beste gai potolo batzuk aipatu dituen bezala, hau gai potolo bat da. Nek horrela da, zelan neurtuko da, eskultzari arrakastatua dela, ez? Hori da. Zelan, bakoitza bere bidea tokatuko da, baina zelan neurtuko da gano, eskultza arrakastatua dela. Hori da. Hori, hain zuzen, ebaluakin bat da. Eta orduan, dagoen, momentu honetan kezka handinetariko bat, da, PISak ez du hori neurtzen. Momentu honetan hezkuntza sailak egiten dituen diagnostikorako ebaluazioak ez duten neurtzen. Ikastetxe askotan egiten den ebaluazio motak ez du hori ahalbidetzen. Beraz, oso ondo dago zerk ez duen hori uzten, baina zerk bai egiten duen. Eta bai hori, alegia, sentido eraikitzaile horretan, momentu honetan formula bat ez dago. Ez dago adostuta. Guk Arizmendin plantatu genuen kanpoko ebaluazio bat genuenean batxik eta aurre hezkuntzan, kanpoko eragile batzuekin, UESekin eta Ramon Llull Unibertsitate Katalanarekin, eta hor garbi ikusi genuen, ze zaila da hori da neurtzea, baina bide hori dala hain zuzen egin behar deula, kompetentziak neurtzearekin batera. Eta hori badakizue pixka bat, ez da? Jaione eta Unai eta gainontzeko guztiok, ez da? Igual, horrekin jarretu bat, ez da? Gure taldean bintzat atera dena da, matrikulazioan, ez aipatu duzuna gaitik ez, ikastetxe bakoitzak, ja ditugu kopuruak baino gehiago ditugu izango, ezin dizkegu besteagatik arrapatu, ez da? Ikasleak, beraz, ziurtatuta daukat puntua. Gainera, daukat gerratitate bat. Orduan, gerta liteke, badaukat bizitau primerako nahikoa, beraz, arrakastatzu hori, egin eke edo ez. Ari garako bat, ez, gakoa, guk ere esan dugu, ebaluazioa izango dugu. Ebaluazioa. Ni daukadan harreman motaren gatik, gai hau, hain zuzen ere, oso modu diskretuan eraiki nahi baldin bada, eta ez erabiltzea hau sesio politiko-sozialetarako landu nahi da. Eta datuek eragin dute asko hau. Izan ere, egiten dien ebaluazio tradizionalen bitartez, momentu honetan prentsari irakurriko zenuten, eta D eredua auzitan jartzen da. Eta interes politiko handi batzu daude horretarako. Ja, Madrideko prentsa ere hasi da asunto horrekin eta. Eta agertu diren datuk, ebaluazio tradizional horren bitartez, izan dira oso datu filologikoak. Neurtzen kontenido, neurtzen ez hainbeste kompetentzia linguistikoa. Eta datu hietako bada, DBH2ko ikasleek euneko 52 bakarrik omen dago prestatuta hain zuzen ere kompetentzi linguistiko ikasle bati adinoktan egitzen kompetentzi linguistiko egiteko. Hori diagnostiko ebaluazio datuetan agertzen dena. Eta datu hori ez da publikoa egin, oendikan, baina erabiliko da politiko. Eta galdera da, erabilidan, hori bakizue, doktoretze tesiak egiten da, beste ikerketetan egiten da, metodologikoak izan erabili dituzue, ze tresnak erabili dituzue eta nola erabili dituzue, nola aplikatu da tresna, ez da? Eta hemen dago betiko kontua, ega titularekin gertatzen zen bezala, eta beste izan gauzarekin gertatzen zen bezala, ez da? Eta hemen, sakonean planteatzen ari da, benetan kanpo ebaluazio bat, sistemaren kanpo ebaluazio bat egiten egenen, ondo egiten ari era? Zen aldiz ez dira beste parametro batzuk hartzen. Hori ondo asko dakigu kanpoko inpaktuak neurtu behar diten hortan, zeri erreparatu behar dugu, momentu artean jone plantatu duen bezala, ez da? Zeri erreparatu behar, beraz, ebaluazio tresna zein da, eta metodologia zein da. Eta aldi berean, komunidadea indartu nahi baldin badu, ikasle jakin beharko dute zeren arabera neurtua edo ebaluatu izango da eta bere prozesua nola egingo duen,
familik ere beste horrenbeste jakin beharko dute, eta irakasleak bai. Beraz, hori, momentu honetan, dagoen patata beroa. Beste esparrutan, Europak gauza asko esaten duzku, eta finkatzen duzku bideak eta proposatzen duzku gauzak, ez? Zure duzu ikastolek, eskuntza euskadunak, rekorrido mugitza dokumentan, baina beste eskola batzuk luziak arrakastatxo dut, ez? Zuretut ez du gain asmatu ditugu, hori, egongo dira sistemak erabiltzen dienak eta nolabait kontrastauta da zenak. Zerotik hasi dira Euskal Herrian ebaluazio sistemak proposatzen, harritzen duzu ez, ezakintasunetik. Ez, baina jotzen naizea, hola, mazokin giltzaren erdian, hori da asuntua. Hain zuzen ere, PISA da OCDE-ren organizazio bat. Europak berak ez dauka ebaluazio sistema bat, Europa bezala. Europak ez dauka hezkuntza politika bateratu bat. Eta zenbait herrialdek, hain zuzen ere, horrena bera, nerbio galtzen dituzte. Beraz, momentutan, Europar batasunak ez dauka hezkuntza ildo bat, markatuta. Eta ondorioz, ez dauka hezkuntza kurrikulum bat, eta ez dauka ebaluazio lako tresnarik edo bateraturik. Bestaldetik, Europako estaduak oso estadu nazionalak dira oraindikan. Eta noraeze hortan, zeren indar ekonomikoak, indar soziala planteatzen ari dira, hezkuntza sisteman revisio bat, gaur egun gaina gizartean inpaktu ikaragarria da, eta orduan, horren gainean, estadu beraiek ere ez dakite nola egituratu hori. Baina nola dauzkaten egitura batzuk eginak, estadu guzti dauzkate, ebaluazio tradizionalaren tresna dauzkate, hori desmontatu inbarro, eta hori podere faktikoa da, gaur egun. Beraz, honetan ere eraldaketa bat inbarren da. Eta ez dut esango euskalduna bakarri egingo duenik, zeren guk bintzate ezagutu deun alde desberdinetan badago honen gaineko interes bat, baina esmatu behar da, ze formula erabiliko dugun eta alternatiba bat inbar da. Alternatiba koherente bat, efikaza eta nolabait ere sinisgarria, beti gauza guztietan bezala. Beraz, hezkuntzan gaitzeneko apasionatua den gai bada. Ze hementxe dago, eraldaketa. Beste taldeen bat, beste galdera bat? Berritxu gara kurtsoa, nun kokatu gauzak arazoak edukiritzu eta berdintza horretan, dana berdintzen danenien, askatasunetik eta, baina ez hotelan dana bateratuko. Zentzua, eskola publiko, estado eskolak, ikastolak, dana berdintzen danean, ea zelan mantendu logika, edo hotelan dana berdintuko, Bueno, nik ez dut uste berdinketa bat emango danik. Gehiago esango izuet, ikastolak, gehien ezagutzen dugu. Ikastolak gera, baina ikastolak oso diferenteak gera. Ez dauka zer ikusirik Santo Tomas Liceo bat, eta Anoeta ikastola Gipuzkoan bertan. Baina ez dauka zer ikusirik Orerita ikastolak La Puebla de la Barcan dagoen ikastolarekin. Eta hola jungo baniz, aldaketak egin ez toki batetik bestera, ez bakarrik zenbakiz, kopuruz, ez bakarrik planteamentu pedagogikoetan, planteamentu pedagogikoetan diferentea ikastolak ere, baizik momentu batean badaude kudeak eta estiloak. Komunidade bat, Anoeta ikastolako bezala komunidade bat, herri baten txartatu eta ez dago eskola publikorik, ez dago kristau eskolarik, badauka sekulako engantxea, atxikimendu ikaragarria dauka, eta da, ez bakarrik entidade edukatiboa, ez entidade sozial bada Anoeta herrian. Ez dago pentsatzerik ezer Anoetan espada ikastolatik pasatzen edo haiekin kombinauta edo binda eta udalarekin. Bueno, hori Bilbo baten imposible da. Baina hain zuzen ere gauza horiek emango digute aniztasuna eta aldi berean ere, ez dago inundikan ere
oroar hartuta eskola publiko bat kudeatzeko gaur egungo egoerarekin, edo kristau eskola batekin, edo ikastola batekin. Ez daukaz ikusirik. Nik uste dut mantenduko direla titularidadeak, egon daiteke aldaketa bat kristau eskoletan, nik aurrik usten dut hori, gero eta praile eta monja gutxiko dago, monja ikastetxe asko izten ari dira, edo galbidean daude, beraz, egoera horri heldu beharko diogu, ez daukate bermatuta beren iraupena, zeren horre ongo dira ere, erorketa demografiko horretan, natalidade horretan, denentzako ez da egongo, partituko ituzu, baina momentu batetan, 6 umek ikastola batetan edo ikastetxe batetan ezin izango dira egon. Beraz, soluzio hartu beharko dira hor. Beraz, ikastetxe bakoitzak, baita ere demostratu beharko bere gizarte testuinguru horretan, erantzun sozial bat ematen duela, eta erantzun horretan, hain zuzen ere, arrakastarako hezkuntza bat, familiek beraiek markatzen dutena, ez bakarrik gizartea oro har, baizik familiek beraiek ere markatzen dute eta desio dutenak nolabait ere asetzen duela, ez da. Beraz, horre ongo dira beste faktore batzuk, efizientziarekin lotuta, bikaintasunarekin lotuta, baina ez parametro produktibo edo industrialetan, baizik nolabait ere humano eta sozialetan. Nik uste dut aniztasun handi bat engo da hor. Hor, familia gaitzatzen duzunean, familia guztien autua respetatuko dara uste duzu? A ber, doakotasuna, matrikulazioa, gota elkasle kopurua jakina dienean, ez? Momentu baten aukeraketa horretan, agian, onaino esango da eskola, onaino esango da eskola publikoak, gurtesan ez, ikastola autoetxen honien batek edo bestia, ia hori errespetatzia bermatuko dugu. Galdera horrek eukilezake erantzun bat ezezkoan honako hipotesi honetan. Jo dezagun guk 100 ikasle matrikulatu ditugu orain arte eta 100 ikasle matrikulatzen jarraitu dezakegula. Indegun reparto de kuotas horren arabera. Baina, 100 horietan, nolabait ere, euki behar ditugula. Egoera zaugarri ez dakiz eta baki zer, kuota bat 110, 115, 120, 130, den delakoa. Eta orain arte genuen kopurutik horretan zerbait gehiago dela. Alegia, baldin mageneuzkan 100 ikasleetatik, 110, 115, egoera hortan zaudenak, hortik aurrera 130 pasatzen dela. Horrek esan nahi du, gainontzeko 70ak, 170, nolabait ez tegula hartu izango bere osotasunean. Alegia, gehatzen zaigun 170-tatik 180-85-bostera, galtzeko bidean eduki dezakegula. Beraz, ikastetxe batean matrikulazio irikitzen denean, hartzen denean, orain garai hontan, eta izenak hartzen direnean zuk izen horiek hartu ditzakezu modu batean, zerrenda batean, gurason borondatearen arabera, baina momentu batean zul tope batera iristiza paktatuta egongo dan tope batetara, ikasle haiek dandalako kriteriok erabilita nolabait ere trasladatu beharko dira batetik edo bestera. Hori gerta liteke. Dena den, esaten dut, dena den, uste du situazioiek izango direla oso salbuespenekoak. Zergatik, jaiotze tasa jetxingo dako. Zuk orain momentu enten dauzkazuen ikasle kopuru horiek dauzkazu estabilizatuta beste goitan. Baina orain, etorriko diren aur berriak, hori jartzeko garaian, eta ondorengo 10 urtetan, alegia, lehen hezkuntzako 5., 6. mailan, iristen diren garairako kopuruak ikusi dituzuenez eta inda duzkagun proiekzioen arten, oraindik bajugo dira, zuk nolabait ere joku bat izango ez horretan, portzentaje horietan. Beraz, kopuru absolutuetan, ez dut uste problema hango denik. Gehiago hango da, ia horiekin nola egiten den proportzioak mantendu. Horri hango da asuntua. Eta eskoliatzen dira itzen egoera honetan, ez? Eskoliatzen ari ez, ez? 17 umeak jaiotzen dira, bi zareraz, erdusak eta erdusak matrikuletan dira, nork erabakitzen da
Ez, abiabirak ezin txugu duplikatu, ez? Ulertzen dut, ikuspegi horretatik, nortea batzen da hemen edo. Erabakiak hartu inbarko dira, ze badira situazio hori, eskoitza bezalako situazio horiek egongo dira hainbat herritan. Hainbat, eta ja identifikatuta daude zenbait, alde hortatik. Alegia, ez du ematen ikastetxe batek aurrera jarritzeko. Ze erabaki politiko hartzen da? Erabaki hori adostasunez hartu beharko da. Kaso honetan, Eskoriatzan okurritzen zait esate baterako, jo dezagun, momentu batetan, Atxabalta 5 kilometrotara dago. Beraz, Eskoitzako planifikazio bat egitea, Atxabalta kontuan hartu gabe, edo Atxabaltako planifikazio bat Eskoitza kontuan hartu gabe, disparate bat izan diteke. Gatzagakoak hartu eguko dituzen zera, edo apotzaka, edo den delakoak dauden ikasleak. Beraz, hor planifikazio bat inbarko da baita ere, azkenean herri bakoitzean nola distribuitzen ditugun baita ere rekursoak. Beraz, esekituko du, borondate politikoarekin batera oriente sozial bate bai. Maria? Ikastetxeak aldatzeko? Ikastetxeak aldatzeko, matrikulazio garaian kontrolatu duguna, eta maiak aurrera batuan ala ikasleak beste ikastetxe batzuetara aldaketa hori egiteko egon da? Nik uste aldaketa hori egongo dola, nik ikusi ditudan planifikazioetan ez direlako gelak oso osorik beteko, eta beti utziko direlako margen batzuk, hain zuzen ere, zein hori bezala gerta daiteke kanpotik etortzen dan bat, berandu sistemara, edo den delako, edo traslado bat egiten dela beste herri batetik, eta beraz, sistema horiek konpentsatu inbarko dira momentu batean. Beraz, horiek aukera horiek egongo dira. Beste galderaren bat? Iñaki etxetik dago bat. Altxoen aber, Lena? Hori sortu direla beste pare bat. Zuek? Hoko zuek beste galderen bat aparte? Bestela pasatzen dute, horre zuek taldean, Ogleta, Unai, Jaione... Esan dako gutxu gara da. Guretzan hartotako bat da, esan duzu lehen da, hau da nada fiskal, bat ez da garratu da, batxirarte, ez? Batxitik aurrera zer gartatzen da. Eta lanbideen, adibidez bat... Lanbide ziketa berdin sartzen da, Batxin tal bat, kurtze darra eskolan, edo almenen, eta... Edo, bueno, almen diremen gazte, eta entzen da batxira, eta ia batxin, ez da ez derrigorazko eskuntza hori, bueno, gaur egun adibidez, demagunez, badau arizmendi Atxabaltakin edo hemen institutuakin dagoena, ez? Hemen batxitxeko aukera dukozu institutuan bai. Printzipioz, pedagogikoki nahiko antzerako darie, eta ze supone baten ordain bidala eta bestian, ez? Argitu beharreko horien artean, galdera osona da, zeren derrigorrezko eskolaldia edo hezkuntza, berez, Espainien da 6 urtetik 12 urtera bitartean. Berez, 6-14 markatu. Baina, hemen, legearen kontzeptuetarako hartzen da. 3 urtetik, alegia, 2 urte bukaera hortatik hartzen da, batxi eta lanbide heziketa bukaera bitartekoak. Hori denak ulertzen dira eskolarizazion plena delakoa, eta derrigorrezkoak diren datuak. Zeren, gu daukagu, estadoaren barruan, frakaso eskolar txikien daukana eta abandono eskolar praktikamente inexistente daukana. Aberetxetik zerbait dago, ez da? Bai, galdera dauz momentuz. Kurrikulumaren arira, ematen du modelo zentralizatu batetik dezentralizatu batera joatea proposatzen dela. Nun erabaki edota hezkuntza kudeaketa maila, zeintzuk, berritzegunetik edota Eusko Jaurlaritzatik udaletara eta ikastetxetara pasatuko zen galdera izango da. Kurrikulumen betetze mailan eragin negatibo edukitzea da nire kezka. Baita ere ikastetxeek edota udalek horrelako kudeaketa egiteko gaitasuna eta ondorioak. Bueno, parte honetan, deszentralizazioaren parte honetan, sakontzen jungo gea, denborarekin, baina idea basiko badago. Batetik, deszentralizazioa pasatzen da lehenbizi ikastetxea indartzetik, enpoderatzetik. Beraz, ikastetxea enpoderatzen ez den bitartean gainontzeko guztiak dira pájaros sin flores. Ez du balio.
Ikastetxe enpoderatzea suposatzen du batetik komunitate eskolar hori indartzea. Beraz, bereziki familiak. Eta bereziki zuzendaritza taldeak. Honek ekar lezaken horietako bat, eta hori da hipotesietako bada, zuzendariak profesionalizatzea. Beraz, nolabait ere beren formazio askoz sakonago izatea. Eta beren liderazgoa izatea ez bakarrik kudeaketa administratibo bat egiteko, baizik kudeaketa pedagogiko bat egiteko, kudeaketa kurrikular bat eta kudeaketa komunitario bat egiteko. Beraz, nolabait ere komunitate eskola horrekin daukan liberatua ez bakarrik komunitate bezala funtzionatzeko, baizik baita ere kudeaketa kurrikular bat egiteko. Eta horrek planteatzen du bai lakoan, eta lakoaren nolabait ere osagai diren berritzeguneak zein bestelakoen funtzioak bestera batea planteatzen. Edo birmoldatzea. Dagoen hipotesia da, hain zuzen ere, hezkuntza sailak behar duela, modu dezentralizatu batetan eta lakoan indar metatze bat egitea, ze isei behi alde batetik, berritzegunea bestetik, inspekzio bestetik, eta orduan horre behar duela nolabait ere batera konfiguratze bat. Orduan horri ze forma emango zaion, momentu honetan hipotesi bezala jarrita dago, baina ez dago bideratuta. Eta beste parte bat importantea esaten ari gean honetan da udalena. Ados nago, galdera egin duen personak egin duen afirmazioarekin eta oraindikan udalak gai horren inguruan oso rekorrido motxa daukate. Orain arte, udalek egiten dutena da bereziki, da ikastetxe publikoen kasuan mantenuko gastuak bideratu, lur sailak eskaini ikastetxek iraiki daitezen, horrekin batera komisio edukazioko edo hezkuntzako batzorde bat martxan jarri, saiatu horren baitan zenbait azterketa egiten, eta herri batetik bestera egon daitezkeen moldaerak eta diferentzik kontuen hartuta, askoz gehiago ez. Orduan horre suposatzen du udalekin hitz egin da, ikusita zer nolako espektatibak egon litezke momentu batetan, ikastetxe enpoderatu desberdinak batera jarduteko, udalerri batetan, tamainak ala eskatzen baldin bado, edo bailara batetan, edo eskualde batetan, konpetentzia horiek aurrera eman alizateko, zer nolako baliabideak eduki beharko lituzke. Eta alde hortatik ere, legeak zer nolako kompetentziak ematen dizkion gaur korporazioei hori egin alizateko. Zer badago puntu hori. Beraz, aspektu hau, argi dago gutxora bera ikastetxen kasua nola izango dan, baina oraindikan lakoak garbitu beharra dauka bere dezentralizazioa nola planteatzen den zerbitzu horietan, eta bereziki eudel eta bestelako interlokutorekin argitu beharko du udalek zer nolako rola jokatzeko prest dauden. Udalek eta diputazioak. Ze diputazioak ere kompetentzi batzu dauzkate, hezkuntza ez formalean. Elena? Horrekin eta ikastetxen aluzitzarekin eta zuzendaritzaren profesionalizazioarekin, nola gelditzen da profesionalen altaketa? Dai. Hori pasako, gaur egun behintzen bada ahulezia bat, sistema publikoan egonkortasunik ez dalako egote ikastetxeetan, ezta? Orduan, ahulduntze horrek, uste dut, profesionalizazio horrez gain, eta bat adon dagoena, behar duela bai, egonkortasun bat, lan egingo duten profesionalena. Bai, paradoja bat dago, sistema publikoan, eskatzen dalako batetik egonkortasuna eta ezinbestekoa da. Hori importantea da, egonkorrak izan daitezen hezkuntza proiektuak. Eta aldi berean, funtzio publikoak ematen ditun balizko mugimenduetarako aukera ikutzea eskubide bezala. Hori paradoja da. Zuk eskubideak ematen baituzu horretarako eta baldin badago ekizten mugikortasuna, ez tezu izango egonkortasuna zure plantilla. Orduan, hau sindikatuekin hitz egiten nahi den puntua da. Eta momentu batetan, balizko zuzendari enpoderatu horrek, ikastetxe komunitate horrekin batera, nolabait aurrera aterako balitz, hain zuzen ere, ikastetxe horretan egongo dan plantilla egonkortzeko eta berriak inkorporatzeko hain zuzen ere mekanismoak edukiko dituena.
Baina hori esate batarako Katalunian hainbat tokitan eginda dago, zer hori egin dago, baina funtzio publikoaren legearekin topo egiten duzu eta hor eskubide kontuiek nola urratu gehen. Eta beraz, horrek ere, suposatzen du akordio sindikal bat inbarra bezala. Hemen sasoi batean eskola publiko esperimentalak izazionak, Amarberri, Antzuola eta uste dut, bat berak ez, eukizuten aukere euren profesionalak aukera. Bai. Begorzan, garai batean hori ez da. Bai. Eta Katalunian ezagutzen ditugu ikastetxe pile bat, horrela gu bisitatu ditugun ikastetxeen artean ere publiko batzuk zeuden eta akordatzen gogoan daukat bat momentu honetan, montatu zuen, zuzendari aukeratu zuen, eta zuzendariak aukeratu zituen bere ekipoeko, eta horrela montatu zen hain zuzen ere eskola hori, ez da eskola eredugarri hori. Beraz, hor badaude, momentu batean, modelo batzuk, eskola efiziente, eskola sozial bat egitea gizarterekin lotuta, eskola komunitario bat egiteko, badaude ereduak. Asuntoa da, hori nola trasladatzen da norman bitartez eta mekanismoen bitartez. Legea, bestaldetik ahaztu intzaileen esatea, egin nahi da ez lege reglamentista bat, alegia dana arautuko duena, hori da Espainiko eta Frantziko mentalidadea. Bezik oinarrizko lege bat. Alegia, hitz egiten parametro hauetan kriteriok eta jarriko dituena, baina gero, nolabait ere, legealdi bakoitzean, alegia legislatura bakoitzean, nolabait ere garatuko direnak. Beraz, kudeatzaileak eukidezala jokatzeko margen importante bat gauza hauek aplikatzeko badea. Zemen lana dago ikaragarri, itzela dago. Euskal Herri honetan izan duzu ikastelak eskola publikoak eta ez dago eskola. Baina badaz beste eskola mota batzuk bai EAen, ezta? Horrekin zetazetan da esan edo. Hamen zartzen dira, batzuk etiratu ditugu, Bera, hemen asko xamarritza egin da. Guk Euskal Autonomia Erkidegoan dauzkagun ikastetxe pribatu ez kontzertatuak dira testimonialeak. Laukatu dira. 2 ikastetxe bestik ez dira. Beraz, horiek ez dute ontarako kontatzen, horiek jarrituko dute beren bidean edo ontelako, ez da? Azkenean, ez dute zea bat egin egin eta baino, lehenengo legeak hemen markatzen duena Espainien eredu frantsesa da LODE izenekoa. Ley Orgánica del Derecho a la Educación, que regula el derecho a la educación. Hori egin zuen ministro bat, Maragalek, eta horren bitartez, beak ordurako definitzen du lege horretan, bai eskola publikoa, alegia, Estadoaren eskola direnak, hola deitzen du lege horretan, ja eskola publikoak. Las escuelas que son del poder público. Y el resto de escuelas concertadas, a las que se les va a dar un concierto, hacen un servicio público de educación. Denek egiten du. Ordurako jarrita dago hori. Orduan, kontzertuaren bitartez funtzionatzen dutenak eta podere publikoaren eskola direnak denek zerbitzu hori bete beharko dute. Eta egongo dira baldintza malguak, baino beste batzuk oso irmoak eta egonkorrak egongo dira. Ejemplua, eta zuk aipatu dituzun, Opuseko ikastetxeak. Opuseko ikastetxeak momentu honetan bereitzen dituzte ikasle mutilak eta neskak. Hau soluzionatuko den elementuetako bada. Eta behaiekin hitz egiten nahi da honetaz. Orduan planteatuko zaie, progresibotasun baten bitartez, dalako eszenario batetan ikastetxeak mistoak izango dira. Edo ez dira kontzertatuak izango. Orduan, progresibotasun horretan, denok egokitzen joan beharko dugu, malgutasunez, azkeneko eszenario dalako importantena, baino aldi berean neurriak hartuz. Hori pixka bat ejemplo jarri dizut, eta hori bezala beste gauza batzuetan. Eta hango dira eredu funtzionatzen dutenak, eta joan plantetzen zuen momentu batetan ebaluazioa. Funtzionatzen nahi dien ikastetxeak ze ezaugarri daukate. Hori kanpotik ebaluatu beharko da, hain zuzen sistema hobetu ahal izateko. Baina ja ez da izango borroka bat legitimazioaren inguruan. Baliabide berdinak edo antzekoak izango ditugu eta jongo gara eraikitzen bakoitza bere posiziotek eta bere eredutik.
Eta eredu horrek funtzionatzen du, hori ikastolari gertatuko zaigu, Ikastolak momentu batetan, gehientsunak dira kooperatibak Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroan guztiak dira. Baina momentu batetan eredu hori eramaten agian praktikara benetan ikastola guztiok, horre etorriko da, rebisioetxo bat, eta hori nola planteatzen da. Zuzendarik, zenbateraino daukate formazio bat, zuzendari izateko ez bakarrik elementu kudeatzaile finanzieroekin, baizik baita ere pedagogiko, kurrikularrekin, komunitarioak, personen kudeak eta egiteko garaian, kaldero gidanak sortuko dira. Eta hori bezala, gurenean, ni etxeari begire gai naiz, ze esanik ez, imaginatu kristau eskoletan, praile eta monjak, biologikoki desagertzen direnean, ikastetxe horien titularidadeak ere pentsatu beharko du, zer nolako eredu organizazioa plantatu beharko du. Eta gaurkoak ez dio balioko, 170 batean. Beraz, datorrena, esaten detenean, eske dator aldaketa handi bat. Eta urteetan ikusiko da. Iradia nola, ulertzeta ekonomien antzerako baliabidea, gaur egun eskola publiko bateko modulo batek eta guriak zeturatzerako ez daukazen ikusirik, ez da? Guk gratuitatearen aldeko izan gaitezke eta nahiko genuke, kontua da, baliabideen parekotasun hori zelan egingo da. Bai, baina mira, hitzein dezagun datuetan, ezta? Alegia, momentu honetan matrikulazioa eginda, zenbat talde izango ditugu? Eta talde bakoitzeko zenbat ikasle izango dugu? Eta talde bakoitzeko zenbat irakasle izango ditugu? Ratioak. Ratio berdinak izango dira. Elementu progresiboa betar, baina berdinak izango dira. Beraz, eskola publiko izateagatik zuk ez dezu izango bestea baino baliabide gehiago. Eukitzezkoetan eukiko dezu, hain zuzen ere, zuk demostratzen dezulako momentu batean, dauzkazun ikasle kopuruak eta dauzkazun ikasle motek exigitzen dutelako zuk baliabide gehiago eukitzea. Eta gainontzuk guztiak onartu beharko dugu, ikastetxe horrek, ez publiko izateagatik bizi, ikastetxe horrek behar ditula baliabide gehiago. Hori gertatzen da, ez da ateratzen publizia, baina Gernikan dago, monja ikastetxe bat, duena 180 etorkinak. 180. Eta are, jasotzen du gainontzeko ikastetxe konzertatuak baino, deiru laguntza handigo. Eskutan, itxin beharko lizatik ikastetxea, ez dauzka baliabideak monjen ikastetxe horrek atenditzeko poblazio hori behar da bezala. Arrakastarako hezkuntza bat egiteko. Baliabide berezi batzuk jasotzen ditu hain zuzen ere, dalako ikastetxe bakarra Euskal Autonomia Erkidegoan situazio hori daukana. Edo Bilboren auzo gogorrenetan. Han situazioak oso bestelako dira, eta beraz, baliabideak ez dauka zeikusirik amarabarri batek dauzkan baliabideekin. Beraz, gauza horiek, momentu batetan, publikoki jarri beharko dira, modu transparente garden batean, eta horiek ezagutu beharko ditugu, eta ezagutu beharko ditugu horien resultatuak, emaitzak. Bueno, bi ordu inditugu, papelak, dauzkazuenak jasengo ditugu, zuzendaritzak baloratuko du, ia beste saio bat egin behar dan, ala ez da egin behar, eta hala eta guztiz ere, batematek bestelakoak baldin bat ditu, biali ditzala, eta ikusiko dugu ondoren, Inaziok eta bere ekipuak zer ebazten duten eta konseilio rektorean hau nola ikusten duten. Mila esker, eta gabon pasa.